Kaixo lagunok, Alibaba eta 40 lapurrak antzeztuko dugu. Kaixo, ni handika naiz eta kontalaria eta Kasim Alibabaren nahi izango naiz. Kaixo, ni Xoli naiz eta antzerki honetan Alibabaren emaztea izango naiz. Kaixo, ni Lukas naiz eta antzerki honetan buruzagia izango naiz. Kaixo, ni Pablo naiz eta antzerki honetan Alibaba izango naiz. Kaixo, ni Andrea naiz eta antzerki honetan lapurra eta Kasimen emaztea izango naiz. Ai, zenekatzuta nago. Bapatean soinu bat entzun zuen eta zuhaitz batean izkutatu zen. Izkutatuko naiz. Ireki zaitez, sesamo. Lapurrak atera eta gero, Alibabak sartu zen ikusteko zer zegoen barruan. Itxi zaitez, sesamo. Ireki zaitez, esango. Hala, aurrepila bat dago, bizka batera mango dut. Eta Alibabak bere etxera joan zen, emazteari erakusteko aurkitu zuena. Begira emaztea aurrea aurkitu dut, zenbat diru. Nola pobreak ziren ez zuten ikusteko zenbat zuten estontzirik ez. Orduan, Kasimen emazteari eskatu zioten. Kaixo, foto bat dakazu? Eskerrik bueltatu mesedez. Ez zutenean behar, Kasimen emazteari bueltatu zioten, baina txanpon bat pegatua gelditu zitzaion ontziaren bekaldean. Eskerrik asko, agur. Gezurretan ari dira urrea duten. Eta bere senarrari esan zion. Alibabak urrea dauka gezurretan ari dira. Nei, gezurrezan, ez dut uste, baina berarekin dutzen dut. Eta Alibabaren etxera joan zen Kasimek. Kaixo. Kaixo, zergatik urrea duzu? Zure emaztea urrea zuen, baina zinen pobrea. Baina joan naiz, gobazelo batera eta palabra magikoak esan dute. Berriro, hitz magiko bat esan dute. Ju naiz, kobazulo batera. Ju naiz, gobazelo batera eta hitz magikoak esan dute. Nira, ireki zaitez esan. Non dago kobazulo hori? Ibaiaren ondoan. Kasim entzunta gero, Alibabak esandako aitzulora joan zen. Hemen ziren, ireki zaitez, sesamo. Sartuko naiz. Itxi zaitez, sesamo. Urrea, zenbat urrea. Guztia hartuko dut. Guztia. Kasim, hainbat urre hartu zuen eta hitz magikoak astu zitzaizkion. Orain joango naiz, dut guztia beteta. Ireki zaitez, azenarioa. Ez naiz gogoratzen nola zen. Eta orduan lapurrak sartu ziren, kobazulora. Ireki, sesamo. Zer egiten duzu hemen, hilko zaitut! Eta gero, Alibabaren etxean, Kasimen emaztea presentatu zen, Kasimen Agertu zen, eta berriro. Eta egun batzuetara Alibabaren etxean Kasimen emaztea agertu zen. Esanez, orain dela asko ez dela bueltatzen Kasimek etxera. Tok, tok, tok.
Kaixo, dakizu non dago nire emaztea? Berriro. Senarra. Ja. Tok. Kaixo, non dago nire senarra? Dago Kobazuloan. Eta duela egun asko ez dela bueltatzen. Bilatu mesedez. Bale. Agur. Alibaba Kobazulora joan zen eta Kasim hilda ikusi zuen. Ireki zaitez sesamo. Nire anaia hilda Eta etxera joan zen gorpuarekin. Nun egongo da? Hilda dago. Handik ordu batzuetara lapurrak Kobazulora bueltatu ziren. Ireki zaitez sesamo. Non dago gorpua, norbait gehiago daki gure sekretua. Eta buruzagia gauza bat eskatu zien bere esklabu bati. Eta buruzagia lapur bati eskatu zion bilatzeko zein zen eta markatzeko gorriz. Ja. Herrira joan eta nire sekretua dakiden pertsonen atea gorriz margotu. Ongi da. Hau da gure sekretua dakien atearen pertsona. Kasimen ez gaizki. Alibabaren. Alibabaren emaztea ikusi zuen eta etxe guztiak markatu zituen gorriz. Etxe guztien ateak gorriz margotuko ditut. Gero, lapurrak hurrengo egunean egun ziren bilatzera sekretua zekiena. Hori da! Ez hori! Ez da bat. Eta buruzagiari bururatu zitzaion bera bilatzea atea eta gero atakatzea. Atea bilatuko dut. Eta pentsatu eta buruzagiari bururatu zitzaion beste 39 lapurrak ontzi handietan sartu eta merkader batez jantzi. Lapurrak ontzi handietan eskutatu. Eta Alibabaren etxera joan zen. Tok. Bai? Kaixo, ez dut etxerik eta zuen etxean logitera geratu nahi zitez. Bai. Ontziak etxera sartuta gero, buruzagiak esan zien beste lapurrei. Esaten detenean orain, atera eta etxeko guztiei hiri. Ongi da. Justu momentu horretan, Alibabaren emazteari olioa bukatu zitzaion eta orduan hartzera joan zen. Hori hartuko dut. Ordua da? Ez da ordua, nik abisatuko dizun. Orduan, Alibabaren emazteari bururatu zitzaion botijak, ontziak sokekin lotu eta orduan lapurrak ezingo ziren atera. Orduan, buruzagia esan ziren ateratzeko ezin zuten. Orain, atera! Atera! Alibaba konturatu zen zer gertatzen ari zen eta orduan
guardiei abisatu zien. Lapurrak nire etxean sartu dira. Orain joaten gera. Guardiak etorri eta lapur guztiei Harrapatu zieten. Berriro. Bai. Guardiak etorri eta lapur guztiei harrapatu zien. Pozatuta zaude. Handik aurrera, Alibaba eta bere emaztea urrea edo dirua behar zutenean beti aitzulora joaten ziren. Eta alabazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila ekintzako plazan.